Kaixo lagunok, dakizuenez, Harrobiako ikasleen 100% euskaraz egiten dituzte haien heziketa zikloko ikasketak. Urtero, 150 ikasle inguru, enpresetara bidaltzen ditugu, praktiketan, dualean edo lehen aukera. Baina bazenekiten 162 komunikazioaren bat edo beste euskaraz egiten duela? Bada, jakin ezazue gainera, praktikak bere osotasunean euskaraz egiten dituela 130. Bihar bada, batepaino gehiok esango ban, Bilban dizan euskeria ez dela biharrezkoa ez da. Baitzi beste datu bat emoten. Bilboko marketingeko ikasleok egindako galdeketa baten arabera, enpresek 6,8ko balizua emoteotze enpresako kideak euskarazko kompetentzi linguistiko eukitziari, gazteleraz besteko hizkuntzen gainetik. Heldu zaizue Bizkaiko Diputazioak 2023 urtean Euskara planak sustatzeko 250.000 euro bideratu dituelako albistea? Nola geratzen zarete entzutean Euskaraldian 150.000 pertsonak baino gehiago hartu dutela parte? Eta dagoeneko 240 eta 1.200 erakundek baino gehiagok bikain ziurtagiria eta bai euskarari ziurtagiriak eskuratu dituztela? Baina zuen buruari galdetuko diozue. Zertan lagundu aldio nire enpresari euskarazko kompetentzia linguistikoa duen ikasle bat hartzeak? Utzi gozu azaltzen. Enpresako kideek hizkuntza hautuak errespetatzeak, langileak motibatu eta talentua erakartzen eta zaintzen laguntzen du. Zerbitzu bat bertako hizkuntzara egokitzea balio erantzi bat ematen dio. Horregaitik gizartearen ispilu behar du izan. Merkatu hobi berriak lortzeko eta bezeroak fidelizatzeko baliagarria da. Gure trebetasunak erakusteko eta ondo geratzeko gogoz joaten gara enpresetara. Gure hizkuntz eleaniztasuna euskaraz, gazteleraz eta ingelesez interesgarria izan daiteke sortzen ari garen gizartean. Guretzat ez dauka zentzu handirik ikasketak euskaraz egitea eta gero lan munduan gazteleraz egin behar izatea.